ongi etorri beste bideo batera. Berriro ere, Plato Fanaianen amaiera artistiko batera. Eta hemen ere, alfilen amaiera bat. Diagramako posizioan zuriak irabazi behar du. Eta horreko bideoan bezala, bi bat dauka eta beltzak bi. Halare ez du ematen irabazi behar dunik. Errege beltza oso ondo dagoelako, baina kasu honetan alfil beltza oso gaizki dago, ezkinen dago. Eta lehenengo mugimendorekin txarrako bihurtzen dago. Lehenengo mugimendua erraza da. E5. Pioi. C6ko pioia hiltzatuz ezin da mogitu. Tamen beltzak bi aukera ditu eta oso aldaera zuzenak dira. F3, alfil F3, C5, A8, E4, E6, C3, E7, errege B2, E8, C2. Tamen ikus dezakegu zergatik lehenengo mugimenduan F3 izan da. Amaiera horretan itotak egon daitezkelako. Dama B5 eta gero errege A2, dama A4 jake, errege A B2, dama B4 jake, errege A1, dama B1, errege B1, eta hemen alfila ez balego, hau berdinduta gongo zen. Baina orain, alfila E4 irabazten. Beraz, E5 eta gero, ze gehiago egin dezake beltzak. Bere alfila hobetu. Alfil B7, E6, alfil C8, E7, alfil D7. Eta orain berriro bultatzen gea, alfilen amaieren temara. Desbiazioa, alfil H3. Alfil E8, errege F8, hortik botatzeko, alfil H5 edo G6 berdin dio, ze orain alfil H5 eta gero alfil G4 ezin da jan peiak koratuko lukelako, alfil G6, alfil F5 jake, eta mugimendu bakarra alfil F5 denez, urrengo mugimenduan E8 da. Eskerrik asko hor egoteagatik eta beste bideo batera arte.